Hizkuntza batek ez daki onaren eta txarraren berri. Hori gizakien kontua da. Hizkuntza bat itzelaren antzekoa da. Ukabili altzatuz gero, hark ere altzatu egingo du. Iesi bazoaz, hark ere zure atzetik egingo du ies. Hizkuntza batek ez daki egiaren ala errezurraren berri. Hori gizakion kontua da. Hizkuntza batek ez du hormarik eraikiten. Kolorez pintatzen ditu. Hizkuntza batek ez du inor hiltzen. Batu egiten gaitu. Baina hori bai, hizkuntza bat hil egiten da. Zergatik erabaki zenuten gure ikastola sortzea? Bueno, era algo que en este barrio no existía. Estuvimos primero en los locales de la iglesia. Luego cogimos los locales municipales y al final paramos en la Ikastola Urretxindorra, que es donde estamos. Aquí vinimos en el año 80, empezamos entrando por un agujero y bueno, ese fue un poco el comienzo hasta la entrada en esta Ikastola. Cuando empezamos la Ikastola había una madre que iba con un coche 850 a buscar a los niños que venían de la parte del centro de Bilbao y venían a la Ikastola. Ze baldintzatan zegoen euskararen eta euskal kulturaren egoera? Bueno, en aquel tiempo la mayoría de los padres el euskera no sabíamos. Nosotros lo que teníamos claro era que para nuestros hijos sí queríamos que supiesen. La Ikastola se fundó para dar cabida a todo el que quisiese estudiar en euskera en toda la zona. Es decir, se creó una cooperativa donde podía estudiar todo niño, tuviese o no recursos para poder entrar. Los aitas de mi ama eran euskaldunes, sin embargo a los hijos les hablaban totalmente en castellano. Y si queríamos cantar una canción en euskera, cerrábamos las ventanas. Umeak egunero ikusten dituzue joan etorri, eta umeekin konfiantza handia duzu. Azken finean, egunero gelatik kanpo ikusten zaituzteten figurak zarete. Nola bizi dituzu euskara eta euskal kultura? Pozgarria da. Egia da, pozgarria da zuek entzutea egun osoan euskeraz, eta hor badago konpromiso bat, eta niri bizi poza ematen dit, oso ondo. Hori da, azken finean euskera da, basoek utzi ziguten altxorra eta egunero, une oro, zaindu, maitatu eta mimatu behar dugu, ezta? Orduan zuek euskeraz entzutea guretzako segurako poza. Kaixo, Garri! Kaixo, Luismi! Zu ikastolako ikasle ohia zara. Bai. Eta gaur, egungo irakasle, Ere bai. nola bizi izan zenuen ikasle bezala ikastolaren parte izatea? Oroitzapenak zoriontsuak dira, oso politak. Zu 2 urterekin sartu zinen ikastolan, ezta? Ni 3 urterekin sartu nintzen. Eta behitu zenbat denbora pasatu den, ezta? Oraindik jarraitzen ditut mantentzen, garai horretako laguna. Eta guzti hori gogoratzen dut oso garai polita bezala. Eta zelan erakutsi ziguten gure hizkuntza eta gure kultura, euskal kultura eta euskara maitatzen. Eta guzti hori izan zen, nire kasuan, nire aita eta amari esker. Egin zutenean ikastola sortzaren aldeko apostua, beraik lortu nahi zutena zen, beraik euki ez zutena. Eta zen gu, euskaldunak eta euskaltzaleak izatea. Eta nola bizi duzu gaur egun? Gaur egun imaginatu, ni bizi dut, nire bizitza ia euneko unean euskaraz da. Etxean euskaraz hitz egiten dut, ikastolan euskaraz hitz egiten dut, lagun gehienekin ere bai euskaraz hitz egiten dut, eta nik ez dut nire bizitza imaginatzen euskarari gabe. Euskalduna izate harro sentiarazten zaitu? Bai, noski. Baina euskalduna izatea ez da Bilbon jaiotzea eta listo. Euskalduna izatea da euskara maitatzea, euskaraz bizi nahi izatea eta alden guztietan euskara erabiltzea. Hizkuntzari erreparatuz, zer nolako harreman mota duzue familiekin? Pizkat era guztietako familia ditugu da. Euskaraz egunerokotasunean hitz egiten dutenek eta beste batzuk etxean euskeraz ez dutenak erabiltzen. Baina guk orokorrean ikusten dugu ikastolara duzen familiak
jarrera ona dekiela euskararekiko eta agintzen direla, aldori lehian euskaraz gurekin euskaraz hitz egiten du. Bai, uste dugu ideala izango zela, Bilbo euskaldunago izatea, ezta? Baina, nik uste dut posteko moduan egongo ginela, jentea lehenengo hitza euskaraz moduan den, eta saiatze horretan, ez? Familia ez euskaldunak, gutxienez, gure seme-alabak ikastolara ekarri da ez euskalduntzeko horretan, saiakera horretan, eta saiatzea pizkat hitz euskaraz, eta gutxienez ulertzea. Kanpoko esparruan, euskararen garrantzia nolakoa dela esango zenukete? Garrantzi handia deko gure artean irauteko hizkuntza. Euskaraz hitz egiten ez badugu, hizkuntza desagertu da. Edozein esparruan oso garrantzitsua da, baina kalean erabiltzea horik bizirik iraungo du hizkuntza bat. Egunerokotasuna gauza berriak sartzen hizkuntzan eta oso garrantzitsua da. Zer sentitzen duzue ikasleak euskaraz mintzatzen entzuten dituzunean? Postasuna, ilusioa egiten dugu umiek euskaraz hitz egiten entzutea txikitatik. Hemen eta kalean, bai. Eta nik esango nuke harrotasun multitin bat egindako lanagatik ikusten dela, zerbaiterako balio duela. Ikastolak euskararekin loturiko zein ospakizunetan hartzen du parte eragile bezala? Balean, buruan, ospatzen ere guztietan parte hartzen zaitzen gara. Bai, Euskaraldian aktiboki parte hartzen dugu, Floraldian, korrikan, gure ospakizunak bezaitzen gara auzora ateratzen, Olentzero, Santabera, eta holakoak. Zeintzuk dira gure ardatzak? Gure ardatza, euskara, euskal kultura, pertsona kritikoak sortzea, gizarteari emango duzuena, zehozure emango diozuena gizarteari. Eta gozaiatzen gara zue tresna izatea, euskaraz egitea, euskara maitatzea, gero zeuen atera izateko euskaraz bizi izatea. Hori da ikastolaren bizkimengo helburua. Begotzuk, zu ere urte askotan aritu zara ikastolan umeak ezten. Nolako garrantzia ematen zaio ikastolan txiki-txikitatik umeak euskara ikasi eta euskal kulturaren parte sentitzeari? Oso garrantzi handia ematen diogu. Kontutan hartuta euskara ikastolan gure ardatza dela, naiz eta haiek oraindik hitz egin barik, gu beti euskaraz hitz egiten diegu, eta haiek berehala harrapatzen dute, eta hitz egiten duten apurra lortzen dugu euskaraz hitz egitea. Askotan euskarak erabarruan duen garrantzia azpimarratzen da, baina garrantzitsua ikusten ahal duzu umeek euskara haien aizaldian normaltasunez eta ohitura moduan erabiltzea? Bai, horregaitik ikastolan egiten ditugun eskolaz kanpoko ekintzak euskeraz izaten dira. Eta baita ere euskal kulturari lotutako ekintzak sartzen ditugu. Euskal dantzak, bertsolaritza, hala ere garrantzitsua da ikastolan egiten dien eskolaz kanpoko ekintzetaz gain, kalean bai jolasten daudenean euskaraz egitea euren aisialdian. Jon Ander, zu urte askoan zehar haurrezkuntzan egon zara, eta gaur egun lehen hezkuntzako irakasle zara. Belaunaldi askoren erreferente izan zara. Nolako bilakaera eman dela esango zenuke euskararekiko atxikimenduan? Nik uste dut urte hauetan oso aldaketa nabarmena egon da. Eta gehien bat euskararen ezagupenari buruz. Horretara 20-25 urte guraso gutxik edo jende gutxik hitz egiten zuen esan. Baina gaur egun ja alde horretatik askoz ere gehiago, jende gehiago daki. Eta erabileran, nik uste dut hor aldaketa gutxiago. Ez eta jakitun askoz ere gehiago egon da. Baina erabiltzea antzeko paretik izaten dela izango. Zerk egiten gaitu euskaldun? Zerk egiten gaituen euskaldun?
Egia esan, galdera horrentzako nitzako erantzunik aproposena da euskarak berak egiten gaituela euskaldun, ezta? Baina euskara esaten dugunean ez da bakarrik euskaraz hitz egitea, bai? Horren barruan badaude beste gauza batzuk, bai? Badago kultura, badaude ohiturak, eta horretaz gain esango nukenik modu, ez dakit, orokor batean badala, nolabait bizitzeko era bat dela euskara. Mundua ikusteko beste era bat diferentea da, bai? Eta horre guztiak euskara biltzen duen gauza bat dela, ezta? Hau da, gu euskalduna garenean ez da bakarrik euskaraz hitz egiten dugula. Bai, baizik eta badaukagula sentimendu diferente bat eta munduari begiratzeko beste ikuspuntu bat daukagun ikustea. Merezi al zuen hainbesteko esfortzua euskara ikasi eta euskara kultura murgildu ahal izateko? Por supuesto. El que se haya hecho esta ikastola, el que mis hijos sepan euskera, el que vosotros estéis aquí estudiando euskera, y para mí todo ese esfuerzo me parece, vamos, impresionante y estoy muy orgullosa, es que no lo puedo remediar. Sin duda, nosotros hemos visto el paso como esta ikastola poco a poco se ha ido haciendo, agrandando. Y claro, eso nos da a nosotros satisfacción. Y luego, como en la calle se habla de euskera, San Adrián, hace 50 años aquí no habla euskera nadie. Nadie, porque aparte de estar prohibido, muy poquitos sabían. Entonces, hoy en día, efectivamente vas por la calle y oyes. Y bueno, en algo habremos tenido que ver. Sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz ardaska gazteak. Sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitz ardaska